Bueno, hemen gagoz, Gixaburuko Autopolis honetan, eta nahi dugu etxeko bideo bat, lagunen artien engogun gauza bat. Orduan, saldu kostauko posturia, erreboti salduko tapur bat, nire garrizia ez dago 79 urteko hile honetan, ez nago momenturik onenin, neure momenturik onenin, baina, alegin jo naiz, jokaldi batzuk botaten, eta, azaldun got, zelan ipini berdire zen, hainkak, beste gauza bat, azuten jatena, hau bideoa grabaten gagoz, Zulaika, Juan Ignacio Zulaika, txitxak programi egiten dabena, eta beren anaia Jesus Zulaika, pelotariona, kosta ondo manejate bana, eurak eskatu ustelako, gauza hona esango litzatekela nik erakustia neure esperientziak. Sartzeko sasoian beti zota saldu gori, puntan sartu berdugu pelotia. Alegin jo bergara puntan sartzen pelotia. Hobeto gelditzen da, eskultura solte, horre gauza. Zelan, beti aurreko aldian, zestia aurreko aldian, sartzeko sasoian, nahi eskumia, nahi rebezagaz, segun undatorre, goitxi badator hemen, itxi gura bera, gero altza bergozu altzako zu, betik badator, ikustu gozu, hemen egon gozara, gero apur bat altza bergozu altzako zu, baina beti prest egon berzara, ezin jozun egon honan, honetara, gero honan, azkan momentu hartetak gero, ea peloti pasada. Orduan, prest egon berzara beti. Eskumia da, zerra rebezagaz, beti, zeure aurreko aldia, eta puntatik sartu behar da pelotia. Zau, zesta punta da, eta peloti sartzen da puntatik, eta urteten da puntatik. Puntara erun behar da beti pelotia. Puntara, espado zuru duten, ez da urtengo zeun nahi dozu modura. Puntara erun behar da. Zeuk ipini behar dozu punta. Da hortik, bota, ugadia, jokaldizan. Jokaldi hau dejada laburra da, hartu pelotia, eskumarekin arranka lehenengo pausua, eskerrekarri norberen gana, eskumia zemoten doela puntara erun pelotia, jarremoteko modura, baina gero txapaganin itxi berdot hilea, baina horre eskerreko besuagaz ondo lagundu berdot. Begira maitxu berdot. Dejada luzeko jokaldezia dau, pelota hartu, eskumak ainkia aurrera pausua, eskerrek hartzen dut norberen gana, beste pausu moten noila hirugarren pausua, luzatzen dut puntara juteko pelotia, da hortik botaten dut eskerragaz ondo lagunduta, indarra emon berdutzat atzeragoz juteko.
pelota hartu, pausua eskumako ainkiagaz aurrera, eskerragaz emoten dut atzera neuraldera, eta eskumia ipintzen noila pelota izten dut korritzen puntara. Eta puntatik gero lagundu etxen dut eskerreko besugagaz neu nahi duten lekura botatzen. Bueno, hau jokaldezia da erdira, zabalera erdira, zuzenian erdira. Hau zu emoten dut, beti komodura eskumak enkiaz aurrerut, eskerra ekarten dut norberen gana, eskerreko enkia, eskumia zenboten noila pelota atzera botaten noiz estan barruan, eta laguntzen dut eskerragaz, neu nahi duten lekura. Hau jokaldezia da eskumara marrara urreratzen, zabalerago, sarrera harinago sartzeko. Hartzen dut pelotia, eskumako ainkiaga zenboten dut pausua, eskerra ekarten dut norberen gana, eskumiaga zenboten noila puntara eruten dut pelotiaz, eta laguntzen dutzat eskerreko besuagaz. Amaitzen dut pelotiari begira momentu danetan. Hau jokaldezia da atzera kostaua, eta emoten dut betiko modura pausuak, puntarerun pelotia, da eskerragaz laguntzen ontzat, gora begira eskerra. Peloti dirigi duteko gora. Bueno, ahora salduko eta por bat, reboteko posturia. Kostauen antzerako da. Hainken posizioia be aldatzen da, ormabila nahi badozu, eskumako ainkia barrura eskerreko ormara begiri pini berko zuta. Zeu maneja berdozu, hainken posizioia zein izan berdo. Baina, rebote batek, rebotia, hartzeko sasoian rebotia, izi gure duzuna rebotiari da, bajatzen. Rebotia, hainkak ipini ondo, lesiona hainkak, bajatzen itxi berdutzen. Hartzen dozu nian, men berian, hainka presionata, lagundu nintzen. Eskerra nora begira gelditzen dan, ara doia normalin pelota, hainka ondo ipinitzeko duzuz. Ormabila nahi badozuz, hau hainkia barrura gozion bertxeko ditzateke. Hemen hartu, da hau hainkia. Baina beti, lagundu bertxako eskerragaz ondo, eta pelotiari begira maitxu berdozu. Errebotin bebai, kostaguan bebai. Rekorri dugu hon berdago, ez dago balezioa. Hemen hartzen dozu, hemen hartuta errebotiak
ez dago rekorrido askorik. Orduan ezin jako injarra askorik egon. Orduan, itxilir da, bajatzen, bera, hainka flexioa berdiraz, importantia, ez dago nire hainkak, ez dago zonenia, garrizia bat. Hau, bajatu enbero da pelotia, tamendik, lagundu, berari pelotiari begira amaitxu buruz. Bueno, honek bide honek, batero batetzako balio badao, ni postuko naiz. Nik borondaterik onenagaz jotau bideua, ia gustatzen baixako jetiari, da ikasten badau jetia. Venga, urrengo arte.